Bosgarren mailako lehenengo taldea gara, eta eroskiko kontsumo aldizkari bat anuntziatuko dugu. Lehenengoz, Ariane esango du, gero nik eta azkenean Naroa. Gu bihotzaren osasuna atseden asko eta gozo gutxi aldizkariak azalduko dizuet. Ikerketa asko esaten dute loaren apneak loarekin zerikusia dutela eta hainbat gaixotasun sortzen dituztela. Hipertentsioa, bihotzeko arazoak eta hori ez gertatzeko lo asko egin behar dugu eta gozo gutxi jan behar dugu. Loa zaintzea oso garrantzitsua da loaren apneei aurre egiten. Eta hipertentsioa, bihotzeko huts egitea eta hainbat gaixotasun sortzen dituztela. Apneak hainbat sindrome sortzen dituzte eta hori ezin da gertatu. Horregatik oso garrantzitsua da nola kentzea jakitea. Azukrea ere badu eragina bihotzaren osasunari. Ameriketako ikertzaileak azterketa bat egin dute. Sugar intake and cardiovascular disease mortality among US. Azukrea ugaritzea eta bihotz osasunari gaixotasuna. Arriskua 38% igotzen zuen azukrea jaten badugu. Eta kaloriaren ehuneko 17.1 da. Azukrearik ez bihotzarentzat. Karbohidratoak oinarrizko mantengaiak dira. Modu orekatuan elkartzeko, baina guztiak dira modu orekatuan elkartzeko, baina modu asko daude, baina denak berdinak dira. Erakundeak ehuneko 10 gutxiago azukrea gutxiago jan behar dugula esaten dute, baina jendea ez dute askorik egiten kasu. Amaitu dut.